Datorren irailaren 4an mendata ezagutuz 2022 itzuliko da. 11. ibilaldi neurtu izango da 16. mendi maratoia. Jadanik 2 urte igaro dira azkenengoz 2019an mendi martxa antolatu zutenetik. Aurten ohitura zaharrak berreskuratzeko gogo eta ilusio berriztuekin dator antolakuntza. 2022ko irailaren 4an mendata ezagutuz 21. mendi martxa burutuko da eta 16. mendi maratoia. Parte hartu nahi dutenek abuztuaren 1-tik 31 dute epea inskripzio orria bete eta ordainketa egiteko. irubebikoitza mendataezagutuz.neten. Inskripzioaren prezioa 15 eurokoa da abuztuaren 31 baino lehen eginez gero, 18 eurokoa ordainketa martxako egun berean burutuz gero. Izen ematerekin parte hartzaile bakoitzak nahi duen martxa egin ahal izango du, sukalkian parte hartu ahal izango du eta martxako kamiseta bat erosteko 50% deskontu izango du. Kamiseten prezioa 25 eurokoa da. Aurten aurreko urtean bezala, 500 parteidentzako lekua gordeko da, 500 parteideen kupoa betez gero inskripzioa itxi egingo da. Izen ematea irubebikoitza mendataezagutuz.net web orriaren bitartez. Aurtengo edizioari buruzko informazio gehiago, hain zuzen ere, Facebooken edo mendataezagutuz.neten.